Irakaskuntza eta ikaskuntza prozesu osoan zehar modu eraginkorrean teknologiak erabiltzea. Hau da, teknologiak erabiliz ikastea. Ikasteko eta jakiteko teknologia, IJK dezen dio. Eta material digitalak sortzea, euskaraz batez ere. Esaten dugun moduan, pasamos de las TICs, tecnologías de la información y comunicación, a las TACs, tecnologías del aprendizaje y conocimiento. Hezkuntzaren digitalizazioaz, plangintza global eta zehatzagoa prestatzen ari gara. Alor didaktikoan zein kudeaketa alorrean. Sare hezkuntzaren eredua lantzeko asmoa daukagu. Hasia gara. Era berean, uste dugu gure hezkuntza erkidegoaren eraldatzeak familiena, ikasleena, irakasleena, beste beste eta eszenatoki teknologiko berriek badakizue ipada, tabletak, tabak, hezkuntzaren digitalizazioaren norabidearen egokitzapen sakona eskatzen dutela. Hau da, gaur bildu. Ekipamenduei garrantzi erlatiboa emateko. Ikastetxe osoa eta etxeak kontuan izateko. Egun ditugun ekipamentuen erabilera librea eta borondatezkoa ikaskuntzarako izan dadin. Metodologiak pedagogikoak berriztatzeko inguru ireki eta estenatoki anitzetan, dispositibo pertsonala kaletan eta bat, eta nonai erabiltzeko modukoekin. Eduki digitalak areagotzeko kurrikulumarekin lotuta batez ere euskaraz. Eskola eta gizartearen arteko ikasleen, familien eta irakasleen etengabeko konexioa sustatzeko sare hibridoak erabiliz. Hezkuntza gaiei buruzko elkarrizketak areago. Sailburu ordean legari, Arantza Obregoetxeari, entzungo diogu hurrengo galderaren erantzuna. Nola sustatuko du hezkuntza administrazioan, ikuskaritza, berritzegunean, izen ibei eta gainontzeko zerbitzuen arteko koordinazioa? Ikastetxe bakoitzak lantzen duen hobekuntza plana izango da, ikastetxearekin batera lan egiten diren gainontzeko zerbitzuen arteko koordinaziorako gunea. Izei behi, hizkuntza berriztatzeko zuzendaritzarekin, berritzegunekin eta ikuskaritzekin elkarlanean, ebaluazioaren eta etengabeko hobekuntzaren eta hezkuntza bikaintasunaren kultura hedatzen jarraituko du, jarraitu behar du. IZEIB arduratuko da ebaluazio diagnostikoaren diseinua, antolamendua, galderegiketa eta zuzenketaz, orain arte bezala. Ikuskaritza berritzegune eta ikastetxetako kide lehenik emaitzak aztertuko dituzte eta ondoren emaitzak hizkuntza komunitatera nola zabalduko diren erabakiko dute. Horixe izan daiteke hobekuntza planaren lerro nagusiak hiru zerbitzuen artean zehazteko une egokia. Ikuskaritzak eta IZEIB ikastetxeari lagunduko diote hobekuntza planaren adierazleak zehazten. Bide honen bukaeran ikastetxetako hobekuntza plane ikasleen gaitasunetan izan duten eraginkortasun maila zenbaterainokoa izan den jakiteko gai izango gara. Ikuskaritzakok hobekuntza planari egiten dizkio zuen ekarpenak besteak beste honako hauek dira. Bat, era eraginkorrean laguntzea ikasle duten hezkuntza eskubidea bermatzeko, ez da gutxi. Bi, era profesional eta etikoan jardutea dela ikastetxetan izandako eskuartzeta, dela hezkuntza administrazioareko hartuemanetan, dela ikastetxetan administrazioaren arteko hartuemanetan. Eta hiru, ikastetxe eta ikastetxetako antolaketaren etengabeko hobekuntzan laguntza ematea. Eta berritzegunetan, zer egin dezakezue berritzegunetan?
Ba, hausnarketa bultzatu ondoren sortzen diren ziurgabetasun, zalantza edota eztabaidari ateak irekitzeko prest egon behar zaretela uste dugu. Hezkuntza komunitateen errealitatetik abiatu, jarrera irekia izan, beste nitza entzun eta interbentzioa moldatzerekin. Ez da gutxi hori ere. Bestela esan da, ikastetxekin egiten lan elkarlanean egiten da lana laguntza edo ardularitza prozesuan ondotik laguntzen duen kidearen posiziotik aritzea.